Egun on guztioi, gaurko ospakizun honetara. Gaurkoan eta hemendik aurrera hilabetean behin egingo dugun bezala, katekesiko eta denboraldiko haur eta gazteak meza girotu eta bertan modu berezian parte hartuko dute. Gainera, gaurkoa egun berezia dugu kristauak. Abendualdiari hasiera eman nahi diogu. Abendualdian kristauak lekuko izatera deitua gara. Itxaropena zabaltzera deitua. Abendualdia gure fedea lorritzeko garaia da. Jainkoa, haur baten moduan mundu honetan bizitzera etorriko da. Eta horretarako gure etxeak eta kadeak prestatzen ditugu bezala, gu ere prestatu egin behar gara. Egon gaitezen adi. Erne, Jesusen jaiotza lotan harrapatu ez gaitzan. Goazen gure bihotzak eta gure eskuak prestatzera. Jaso dezagun berak ekartzen digun berri ona. Eta jarri gaitezen bidean, gu ere berri horren zabaltzaile izan gaitezen. Horregatik eta abendualdiari hasiera emanez, gaurko ospakizun hau hasiko dugu. Abendualdiko koroaren honen kandela piztuz aurrera. Abendualdiko lehen igande horretan, gaurko irakurgaietan, jaunaren argitan ibiltzea eskatzen zaigu. Jauna, kandela karri izan dezan, hau zaintzera gonbidatzen gaitu.
Adi, erne eta lo hartu gabe egon behar dugu. Esna gaitezen, adi egon gaitezen, Jainkoaren etorrerak lo harrapatu ez gaitzan. Izan gaitezen itxaropenaren argia, ez gure hitzekin, baizik eta gure ekintzekin. Itxaropena ez da daukagun zerbait, partekatzen dugun zerbait baizik. Modu honetan, guk ere itxaropenaren argiaren islaga zabal dezagun. Isaias profetaren liburutik. Isaiasek Amosen semeak, Judas eta Jerusalemez izandako ikuskaria. Azken egunetan, Jaunaren etxea dagoen mendia, beste mendian baino gorago ezarriko du Jauna. Beste mendiska baino gorago. Araioko dute nazio guztiek, eta herri asko joango da bertara esanez. Zatozte, igo gaitezen Jaunaren mendira, Jakoben Jainkoaren etxera. Berak erakutsiko dizkigu bere bideak, eta gu haren bide zidorretan iritiko gara. Ziondik aterako baita legea, eta Jerusalemdik Jaunaren hitza. Berak epaituko ditu nazioak, auzira ekarriko herri guztiak. Golde bihurtuko dituzte ezpatak eta higitai lantzak. Ez du herriren aurka ezpatari jasoko. Ez dira gogurako berriz trebatuko. Zatoz Jakoben herri, gabiltzan Jaunaren argitan. Jaunak izana. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideak, goar zaitezte zein garaian bizi zarete. Izan ere, ordua da lotatik esnatzeko. Sinesten hasi berriatan, baina horbilako baitugu orain, geure salbamena. Bada gaua, gainean dugu eguna. Kenditzagun beraz, eginpetako ekintzak eta jantzia egiteko armak. Gabiltzan jator, egun argiz bezala. Ez janeren kerian eta ordikerian, ez goikerian eta norgikabekerian, ez haserre eta norgehiagokerian. Hartzazu Jesucristo jauna soineko. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesucristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien ikaslei, Noeren garaian bezala gertatuko da, gizonaren semearen etorrerakoan ere. Uholde aurrerako egunetan, jan eranean zerinen jendea,
eta ezkondu egiten ziren gizon emakumeak. Noe ontzian sartu zen egun arte, eta ez ziren konturatu uholdea etorri eta guztiak eraman zituen arte. Horrela izango da gizonaren semearen etorrerakoan ere. Orduan bi gizon izango dira soroan, bata hartu egingo dute eta bestea utzi. Bi emakume ariko dira errotarrian, bata hartu egingo dute eta bestea utzi. Zaudete erne, ez baita gizuen, zein egunetan etorriko den zuen jauna. Hartu hau gogoan, etxeko nagusiak baleki, gabeko zein ordutan etorriko den lapurra, erne egongo litzateke, eta ez luke bere etxea zuratzen utziko. Egon bada prest zuek ere, gutxien uste duzuen orduan, etorriko zaizu eta gizonaren semea. Jaunak esanak. Abendualdiari ekiten ari gera, hain zuzen ere, urte liturgiko berria, hasten dugu urtero abendualdiko lehenengo igandean, eta urte liturgikoaren hasiera honetan, esan genezake berriz ere dena hasieratik ekiten diogu denai irakurgaiak eta Elizak gaur egun jarrita ditu hiru zikloetan Vatikanoko bigarren kontzilioak egindako erreformaren ondoren hiru zikloetan irakurtzen ditugu igandetan kasi 2000ko parterik guztiak gehienak behintzat irakurtzen ditugu. Erreforma liturgikoak garrantzi handia eman baizion jangoikoaren hitza ezagutu, barneratu eta entzuteari. Horrek guri halako argitasuna eta indarra ematen nahi dugu, gure argia eta elikadura da baita jangoikoaren hitzak. Eta gaurko egun honetan, abendualdiari hasiera ematen diegun honetan, batez ere gauz bat hartzen dugu gogoan dela itxaropena, esperantza. Gu esperoa bezala gaude, norbaiten esperoa bezala, eta kasu honetan jauna gure salbatzailearen esperoan, Jesusen esperoan gaude. Eta bere etorrera bi modutara ulertzen dugu. Bat, historikoa, orain dela 2000 urte gertatu zena. Pentsatu behar dugu, guretzako, kristagontzako, momenturik, historiako momenturik, ikaragarri importanteenetako bat eguna hori. Jesusen jaiotza. Jesus mundura etorri zen eguna, urtea, guretzako ezinbestekoa baita. Gu salbatzera etorri zen Jesus, gure jaun eta jabea da, gure salbatzailea, gure jangoikoa, eta horregatik bere jaiotza urteero ospatzen dugu. Gure urte betetzeak eta gure adiskideenak eta ospatzen ditugu bezala, eta beste, hainbeste, konmemorazio eta urte hurren ospatzen ditugu bezala. Guretzako Jesusen jaiotza oso importantea da, eta urteero saiatzen gara modu historikoan ospatzen. Oain dela 2022 urte gertatu zen, eta guk oainik ere sentiko dugu urtero ospatzen, kristau bezala. Eta hortarako saiatzen gara gure bihotzak prestatzen, eta 4 aste ditugu horretarako. Pentsatu behar dugu guretzako kristauentzako esan dut, oso egun seinalatua dela, oso data importantea dela, baita ere, gainekoentzako ere, pentsatu behar dugu, munduan gehien erabiltzen den egutegia, ez da bakarra, badaile beste egutegiak ere, baina gehien erabiltzen den egutegia, hain zuzen ere, Jesusen jaiotzea oinarritua dago. Urteak kontatzen ditugu, Jesus jaio aurretik eta Jesus jaio ondoren. Eta mundu gehienean, momentu honetan, hoixera erabiltzen dugun egutegia. Baina guk abendualdian ez dugu bakarra gogoan hartzen Jesusen etorrera historiko hura. Hori oso importantea da guretzako, baina ez da bakarra. Baita ere gogoan hartzen dugu, berak hala egitu zigulako berriz etorriko dela.
Jesusek agindu zigun etorriko zela lehenengo etorrera, Jesus jaio zen, katekesiko horreketa badakizu ongi, estalpe batean jaio zen, abere artean, modu pobrean, humilean jaio zen Jesus. Baina bigarren etorrera berak esan dugu izango dela, haintza eta maiestatean. Beste modu handiago batean etorriko dela sinisten du gure fedean. Eta abendualdian ere gogoan hartzen dugu hori. Jesus etorriko dela mundura, baina baita ere gure gana etortzen dela, lehen edo berandugo berarekin ere topo egingo dugula. Eta horrek gure bihotzean Jesusen etorrerak beti sorrarazi nahi duena da itxaropena, esperantza, bera dator gu salbatzera, bera dator gu askatzera, guri laguntzera. Horregatik ez digu horrek ikara sentiarazi behar, itxaropena eta esperantza baizik. Gaurko egun honetan, hoxe eskatzen dugu gure jaunari. Gainera gaurko eguna, azaroaren 27an, Elizak kontutan ikutzen du Ama Birjina Mirarietakoa, milagrosa. Zuzen ere, Parisen egongo ziren aparizio batzutan, batez ere Ama Birjinak gogorazten diru jagoikoak zenbateraino maite gaituen. Pentsatu behar dugu, Ama Birjinak oso paper berezia daukela abendualdian. Ze ilusioz esperatuko zuen berak Jesusen jaiotza, berak ere sabelean zeraman, aurra, eta zenolako ilusioa, zenolako poza, zenolako itxaropena sentituko zuen. Eta gera da, guretzako beti eredua, ejemplua, garai guztietan eta egoera guztietan. Baina oso berezikinik esako dute abendualdian. Berari eskatzen diogu lagundu dezagula gure bihotzak ongi prestatzen, bere semearen festa, bere semearen jaiotza, bere semearen etorrera behar bezala, kristau bezala ospa bezala.
eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta orain eskuntzak. Abendualdiko kuroan eskaintzen dizugu. Abendualdia ditu lau aste simbolo bezala. Zure etorrea prestatzeko garaiaren simbolo bezala. Despertadarea eskaintzen dizugu lanak. Honen bidez gure nagia simbolizatu nahi dugu. Gure bost zentzumenak zubat jarri egotea nahi dugu. Abendualdiaren espabilatu gaitezen esna eta adi baita. Zazpia lau aterekin eskaintzen dizugu. Aste hauetan Jesusere prestatuko duen matatxaren simbolo bezala, honela dira etortzen gure bihotzatan, goxo-goxo egon gari. Ogia eta ondoa eskaintzen dizkizugu, jauna. Hauen bidez, eman duzu Euskaristiaren bitamina. Itzali ez gaitezen, ez eta alperkerian sartu eta fedearen bidetik burutu. Onar jauna, zure esku zabaletik hartuta dakarzkizu mundu horiak. Iguztu horiak noa horrekin orain eta hemen egiten duguna, betieneko salbamenenako izan dakigula, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, zuberri. Bera, baina barik etorri zuen gizoak egina, zure gehiageko asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da, aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain berez etxarotak edo sarian. Horregatik, aingelu eta goien geruekin eta zerukotako guztiekin, zure egintzari goratzare hau, beti eta beti abesten diogu.
Horretako aurrez gure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunari gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldo zutenean eta bere gogoz buruzera zegoela, ogi hartu eta eskerrak emanezatien zuen eta bere ikaslei izkien esanez. Artza zuen eta jan guztio dutatik, hau bere gorputza da zuen zatzen. Afalando berri galizaturik, berri zen eskerrak emanez, bere ikaslei izkien esanez. Artza zuen eta edan guztio dutatik, hau bere odolaren karizkata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak markatzeko xumiko dena, egizue hau nire egoidari. Jesu Kristo zure selmenaren bitartez.
sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zerrezkada apostol duen baina uzten duzuen begira zure Elizaren sinisminari eta ez gure pekatuei eta zure gogoa bezala baino zu Elizaren pakea eta matasuna errege bizi baizela gizaldi eta gizaldietan jaunaren pakea eta zuekin eta baino zu pakea.
egin dezagun otoituz. Hon egin dezaigula jauna, orain ospatu dugu sakramentu honek, eta egizu mundu honetako gauza ieskoren artean erromes gabiltzano, zeriko ondasunak nahita ditzagula, eta horietan jar dezagula gure bihotza, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta bukatu guretik, betekeseko horrek kanta bat prestatu dute. Eta abisu pare bat, abendu aldi gara inoetan, Santiago apezak, beste gure solidut durea, Jesus Marisotik, Santiago Tailurok, eta Santiago emango ditu behiko kapilak, biarteako kapilak, hiru egunetan, meza horretik, txanda txiku batzuk, nahi dezute bentzako, izango dira, hirurak asteartez. Datorren astearte honetan, azaroaren 29an, eta gero abenduan 13 eta 20. Errosarioko garaian, errosario egitearean, eko du txanda hori eman abendu aldiako giroa edo iskat sortzen saiatzeko. Eta gero, datorren larun batean, San Francisco Xavier eguna dugu, gure Nafarroko zaindaria, eta baino mezak izango ditugu normalen bezala. Hau da, bine zagongo dira, San Francisco Xavierrenak, bezperakoa behiko kapila, ostiralen, izango da zazpik herritan, eta San Francisco eguneko meza ere, atxaldoko zazpik herritan izango da, hemen eliz nagusian. Beraz, bine za horiek bakarrak egongo dira. Gero bigarren, dut bezala, behatzitan eta amaikan. Jauna zuekin, bere ikaza itzatela jainko guzialduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jauna.